Me viene muy bien. Y aunque luego ya están estiradas así, sí, luego le damos. De todas formas no sé si estiran, porque no estiramos. Yo creo que sí, Bueno, hau Loyola Akademiako bestea Zaguestik abiatu da eta, bueno, haiek ere laster plazaratzeko bidean izango dira. Bueno, gaurko egun honetan bi bereizgarri nagusi daude esan dezake. Bata hauxe, garri hauek, guztioa imitari hori pareak bultza eta bakarten hori, eta bestetik omenaldi berezia ere bai, ez? Zuek, bueno, jubilatuei egiten dizue edo omenaldia eta jubilaturik bestenean aurtengo akasu, beste omenaldi egiten dizuet, eta aurtengo da, berezitan berezia dela esango dut, ez da? Eta pozgarria, bertso elkartea omentzea, nik beti esaten dut garaia geldula, baina aukera ere behartza, eta sagardoa eta bertsoa erabat lotuta daude. Gaur egun bertso eskola daude, baina nik esango nuke gaina urte batzura ditut eta etxean ikusitakoaren arabera, garaibateko bertso eskolak sagardotegia zirela. Bueno, gaur bertsolariak omendu, bertsoak ere protagonismo berezi izango du, punta-puntako bertsolariak ere izango dira gero kantuan. Bai, kantuan eta elkartea ordezkatzen, uste dut gaur egungo lehendakaria datorrela mundua, eta entasuna, poza eta ondo pasatzeko aukera ere emanez. Edertiba Arantxa Eguzkiza, Iparrak ere sagardo egingo da, Gipuzkoako sagardo ginen elkarteko lehendakaria. Laster berriz ere hementxe izango gara elkarrekin, izan ere une batetik bestera, hasiko baita omenaldi ekitaldi hori, hementxe da beste karriko barrika hori ere, bigarriak hementxe dira, eta esplikatu duzu labur-labur, orain hemenik aurrera ikusiko duguna zer izango den. Hemen orain egingo dana da kiritoketa, trikitisa eta sagarra txikitzen trikitisa esbarkatu, txalaparta soinuan hori izango da, eta horren ondoren egingo duguna da sagardogile guztiok eta gure konbidatuek guztiekin argazki bat eta gero omenaldia bertso eskola omenaldia pasako da. Ederki hori oraintxe bertan hasiko da, argazki egite hori oraintxe egingo da, beraz, Arantxa guzti egingo zaitugu, eta behon dizuela elkarteko hori gaurko festa handi hau ospatzea batik. Honean jotorri lan jende guztian gatizatu guztien
izena sagar jotzea, txaloak Hernaniko txalaparta eskolako txalapartari taldearentzat eta beren saioaren bigarren atalari helduko diote orain. Kirikoketa Bidasoaldeko txalapartaren aldakia da bereizgarriarekin. Horixe kirikoketa, soinua berak kirikoketa iradokitzen du eta txantxakunaren soinuarekin, txalapartaren soinuarekin helduko diote hirugarren atalari. Txaloak bai, Hernaniko txalaparta eskolako taldearentzat, txalaparta eskolako ordezkari hobeza, Juan Mari Beltran, Aitor Beltran eta Ander Barrenetxea. Eurek egin dute sagardo jotzea, kirikoketa eta txalaparta ekitaldi hori, ongi etorria eman diete bi garli hauei, bai eta Gipuzkoako sagardogile elkarteko kide guztiei, agintariei eta omenduei. Eta orain, sagardoa, bota beharreko tokira botako dute, hain zuzen ere, basora botako dute, eta lehendabiziko sagardo dastaketa hori egingo dute. Beraz, Gipuzkoako sagardogile guztiok, nahi duzuenean, ekin lanari. Hortxe, sagardoa txinparka guztiak airean dituela, airera, eta honegin